Etorkizun oso hurbil baten, gertatuko zaiguna da, ondo birziklatzenak etxia, pago per generazion ditzaion, sekuleitu ez zuen, ondo birziklatzenak etxen gutxi opatuko eta gaizkiteunak gehi opatu berkola, errefusabei sortzulako. Lege berria eskatzen duguna da, 2025 uneko 55ko gaikako bilketa bat edukitzea, arratian gaur egun uneko 27 gabiltza. Bale ikusezu gaitik lana daula hemen iteko. Errefusa gizan biltzean oro, zabortegi bate edo valorizazio zentro bate, errauskailu batea bialdu berra da, ez da beste sistema. Bai? Lurraspin enterratu edo errauskailu. Birziklatzen den aldiz, bueno, beste fluxu batzuk erabatitu paperakin paperetea, ontziarinekin plastiko, jostailuk eta alako plastiko gogorrezko gauzak egitea, behirakin behireitea berriz, eta organikoekin, komposta. Ekonomia bain nahin modan dauna, organikoen kasuan oso argi ikustea hau. Ekonomia lineal batetik, hau da, zehose sortu, erabili eta botatzetik, kasunta errauskailura edo zabortegira, ekonomia lineala ditzake, ez da horako buelta bat. Eskatze diguna da Europa mailan ere, ekonomia zirkular batea salto egitea. Ekonomia zirkularra, esan dut bezala, organikoekin oso argi ikustea. Organikoa hau etxen jate du zagar baten azala, platano baten azala, hau etxeko kubo garrai baten biltze dugu. Jendia normalen ontzi harinak, papera eta kartoia, hobeto gerizten ari dela, baina eskura sartu berdana benetan da organikoa. Arratiako mankomunitatean helburuak, gaikako bilketa uneko 45 igotzea, esan dut bezala, uneko 27 terdin edo zaudezte, lehen urteko datua, organikoekin bakarrik hau, 40 litzake beste ezerrin gabe.